Agenda 21 proiektu honetan gure zentroan dela 12 urte sartuta dago. Pixkatu egiten duguna da gehien bat ikasle eta irakasleekin eta gurasoekin lan egin gehien bat eguneroko inguruko arazoak aztertzeko. Adibidez lantzen dugu zen gaiak edo urtetik urtera gai aldatzen da, beti dago lotuta inguru giroagaz. Orduan izan leike edo elikadura, mugikortasuna, birziklapena, ekonomia zirkularragaz gabiz. Eta guk normalean talde bi daukaguz, bata Agenda 21koa dana eta beste bat iraizekoa. Eta herri mailan mugikortasunagaz lotutako arazoak ikusi eta gero udalera eroan. Hortua badaukagu, hortuan sasoiko produktuak landatzen duguz, gero batu eta gero sukaldera eroaten duguz. Gero beste proiektuaren partea da fenologiakoa. Fenologian egiten duguna da izaki bizidunak eta arbolak aztertu, argazkiak eta ikusi faseak eta urtiekin aldatzen dizen, hori horregaz ondela 3 urte hasi ginen. Eta gero guk egite saiatzen gana da protagonismoa emoten ikasleari. Eskola agendan egotegatik, 4 urtetik behin auditoritza bat pasatzen dugu, ingurugelakoak etortzen dira, eta egiten digute auditoritza bat. Ikasleek azaltzen diete eurek egindako lana, eta guk iten batzuk, ehun iten pasatzen ditugu, eta hori ontzat ematen badigute, eskola jasangarrian ziurtagiria lortzen dugu. Dagoeneko birritan barreztu dugu, eta hori eukitzeagatik aukera daukagu iraez deitzen den eskola jasangarrien sarean sartzeko. Eta hor gaude, eta egiten duguna da Euskadi mailan beste ikastetxe jasangarriekin batera blog bat daukagu eta ingurugelakoek emate dizkigute zer egin batzuk, proposatzen dizkigute lan batzuk, hilean lan bat. Eta orduan, hauspa orduetan, biltzen gara astelehenetan ikasleekin, eta aurrera emate ditugu lan horiek. Eta gero, blog horretan publikatu egiten dituzte. Eta gero, martxoa apirila bueltan, antolatzen dugu eskolan, eskola konfint, gazteen konferentzia izaten dena. Eta gure ikasle hauek, ikastetxeko gainontzeko ikasleek, azaltzen diete eurak egiten dute monitore lana eta planteatzen dizkie gaiarekin lotutako hainbat galdera. Eta hor jasotako informazio guztia gero maiatzean edo Madariaga Dorretxean biltzen gara danak Euskadiko konfint deitzen den konferentzian. Eta gero hortik baten bat joten da estatuko mailako konferentziara eta estatuko mailako konferentzia horretatik aukeratzen da Europa mailan egiten den beste konferentzia batean parte hartzeko. Agenda 21 daukone fasen artean, badoz fase desberdinak eta lehenengokoa da sentsibilizazio fasea. Eta guke egiten duguna beti izaten da, urtero, kurtzazik eran irakasleen formazio moduan sentsibilizazio fase hori egiten dugu. Eta horten, geologo bi etorri dira, inguru giroari agaz lotuta, klima aldaketa agaz adituak dizenak, eta horren buruzko formazio bat emozkoen ordubiko, ezta. Gero beste inoz, ni adibidez aurten arduran moduan, junaz, mungian daun kopera enpresa bizitatzera, eta, pixat, ekonomia zirkularragaz lotutako, erropa bilketa, zapata bilketa egiten da, gero, pixat antolatu, eta gero barrio saltzeko, batzutan behar izan adaukin eri emoteko,
Eta adibidez, gaur beste formazio bat eduki dugu ikaslientzako eta hiru irakasleentzako, izan dena Basoa Fundaziotik aditu bat etorri da, guri pixka basoak Euskal Herrian edukidaben eragina edo historian izan daben aldaketa hortaz informateko eta ikasleak hortaz aberasteko edo... Kurioso bada, sas horretako oinarroa zelatik baduz. Ez zuten izan Oso beharrezkotza jotzen dugu ingurumen hezkuntzan aurrera ematen dugun proiektu hau, ze gure ikasleak dira etorkizuneko helduak izango direnak. Eta orduan txikitatik eta gaztetatik pixka kontzientzia hori sortu behar dugu, daukagun planeta eta dauzkagun baliabideak danon ardura dela zaintzea eta hurrengo belainaldiei ia zer motatako lurra utzi nahi diegun. Eta pixka hortan gabiz, mezu hori ia benetan barneratzen duten.